Ongi etorri gaurko bigarren elkarrizketara. Oraingoan, belpostueta daukagu gurekin, EH Bilduren zerrendaburua Espainiako Diputatuen Kongresurako. Arratsaldeon, Bel. Arratsaldeon. Ongi etorri berriz ere gurekin. Mila esker. Azteko, EH Bilduren zuzendaritzak proposatu zintuen zerrendaburu beste laurtetarako aldeko 143ko botokin, ez? Zergatik erabaki duzu hau berriz onartzea? Bueno, zuzenduko dut gauza bat. 143ko edo 140ko izan zen. Vale. Orduan, bueno... Askoz gehiago. Bai, askoz gehiago. Ia osoa. Ia osoa. Orduan, nik hori, babes hori jaso nun, eta erabaki nuen onartzea nola ez. Ba, zergaitik, badaude, arrazoi desberdinak. Alde batetik, orain arte Madrilen eraman dugun proiektua jarraipena emateko, orduan ardura hartzen nuen eta konpromisoa. Ikusten dut oso garrantzitsua dela mantentzea orain arte izan dugun taldea, eta nire presentziarekin ere bat egiten nuen proiektu horrekin. Bestaldetik ere, duela hiru urte eta erdi edo konpromiso hartu nuen Nafarroko hiritarrekin. Nik esan nuen nafartarren ahots aurrerakoia, anitza, feminista, euskaltzalea eta ezkerrekoa Madrilera eramango nula, eta konpromiso horrekin jarraitu nahi dut. Orduan, orokorrean, ikusten nun jarraipen horri aukera bazegola eta emateko, eta erabaki nuen baietz. Ta maila pertsonalean zenolako lau urte bizi izan dituzu? Bueno, egia esateko, arlo pertsonalean izan da, ez da, prinzipioz agian norbaitek bere buruan esaten du, Madrilen egotea, nola izango da haien bizitza, eta gu egoten gara ia hiru lau egun Madrilen, eta gainentzokoak hemen Nafarroan. Orduan, bueno, oitutzen gara, edo ni behintzat oitura hartu dut, eta ez dut hain gaizki eraman, edo ez dut sentitu gaizki eraman dudanik. Ikusi dut konpromiso horrekin bizimodu hori jarraitu behar zela, eta onartu dut. Egia esateko, bueno, nik aurretik 2016an Altsasuko kasuarekin, hor bai jasan izan nuen bizitza aldaketa bat. Eta hor bai jauzi eman nuen hori aktivismo politikoan, baina publikoan. Eta hortik ja jarraipen bat izan nuen ja Euskal Herria Bildurekin bat egiten bere proiektuan. Ez dela batekoa izan. Hori da. Eta nola baloratzen duzu gobernuarekin egin duzun lana koalizio horretan? Bueno, guk koalizioan ez gara egon, baina koalizioan egon dira Podemos eta PSOE. Eta beraiek egindako lana, bueno, alde batetik guk erraztu genuen edo gure bozkarekin lortu zen ere koalizio hori gobernuan egotea, eta horrek suposatzen zuen zen eskubiak kanpo geratzen zela, eta horrekin ja konpromiso bat bete genuen. Alde horretatik ongi, baloratzen dut ongi, eskubiak kanpo, gobernutik kanpo geratzen zelako, eta bestaldetik beraiek aurrera eraman duten proiektua, bueno, motz geratu dela esango nuke. Egia da lortu ditugula hainbat aurrerapenak eta bizitza, osea, pertsonen bizitzarekin zerikusian dauken hainbat gauzak lortu ditugu hobeto bizitzeko, eskubien aldetik ere lortu dira gauzak, baina nahiko motz. Guk nahiko genukena, baino gutxiago. Hala ere, bai esango nuke lortu direla gauzak eta balorean jarri behar direla. Eta zer erronka izan zen ituzten Madrilgo kongresuan sartzean? Bai, guk markatu genuen. Markatu genituen nik uste dut hiru lau erronkak. Bat zen eskubiak gobernutik kanpo ustea, edo baztertzea, hori bete izan dugun. Beste bat izan ziren euskal presoak erraztea eta gutxienez euskal herriratzea, eta hori ere lortu izan dugu.
gero ezkerreko politika publikoak egitea, eta hori erraztu dugu, ba, alde horretatik esan dizut, ez dugu lortu nahi genuen hainan, baina bai erraztu eta bai lortu dira hainbat gauzak oso garrantzitsuak, eta orokorrean hori izan da. Arlo nazionalean egia da hor, bueno, motz geratu dela, eta hori gai horri bai helduko diogu urrengo legealdian, argi eta garbi bai indartu behar dugula alde hori. Eta Nafarroari dagokionez ze lorpen izan dituzue, lortu duzue? Bueno, hiru urte hauetan nik uste dut batez ere aurrekontuetan negoziatzeko momentuan Nafarroan hor bere pisuak edo bere garrantzi izan dula eta lortu ditugula gauzak. Orokorrean Nafarroako dagokionari agian jendeak buruan daukan ezkabako kotorlekua. Eskaera urtetan eman den eskaera bat eta gainera bueno ba hor egon ziren hainbat eta hainbat pertsonak beraien ideologia eskartiarra eta republikanoak ba hor izateagatik atxilotuak izan zirenak eta kalbario sufrikario bat bizi izan zutenak eta hau da haientzat omenaldi bat eta oroimena eta bestaldetik baita ere jendeak badu trafiko eskuduntzak. Badu trafiko eskuduntzak 40 urte hauetan izan delako nafartarren eskaera bat, ez dela inoiz gauzatu, eta Euskal Herria Bilduk ailegatu da Madrilera eta Euskal Herria Bilduk lortu du konpromisoak hain justu hemendik aste batera ja hasteko eskuduntza hori gauzatzen edo garatzen. Eta naiz eta bi gauza horiek jendearen buruan egon, nik azpimarratuko nuke baita ere lortu dugula Elizondoko zahar egoitzarako 3 milioi proiektu oso interesgarri bat aurrera eramateko. Nun zaintza erdigunean jartzen da eta nun planteatzen da beste modu bat zaintzak bai egoliar hobeto bizitzeko eta baita ere han dauden langileak gehienak emakumeak direnak haien lan baldintzak hobetzeko. Orokorrean proiektu hori aurrera eramateko lortu dugu dirua. Eta baita ere jarriko nuke azpimarra edo Nafarroko Unibertsitate Publikoak transizio ekologikoan edo transizio klimatikoan daukan aurrera eramateko daukan proiektuak guk hori gauzatzeko diru laguntza bat lortu genuen eta horrekin bueno proiektuaren ez bada osoa ez da betetzen baina bai zati garrantzitsu bat aurrera eramango da. Hor dago atletismoko pista baita ere, badaude errepideak bai Lesakan eta Beran, oza, lortu ditugu gauza askoak Nafarroarentzat. Eta nola uste duzu dagola ikusita gehien bat Espainia mailan, ez Nafarroan, PSOE eta EH Bilduk eraman duzuen harreman hori? Bueno, nik bereiztuko nuke alde batetik eskubiaren ikuspuntuak eta bestaldetik eskerrekoak. Orduan, eskerrekoaren ikuspuntutik guk ikusi dugu Madriletik kaletatik joan da eta jendearen sostenguak eta jendeak ere esaten zer egin behar dugun zuei bozka emateko. Eta nik uste dut sareetan ere ikusten badan jendeak ulertu du oso ondo zer gara Euskal Herria Bildu. Indar ezkertiarra soberanista noski baietz ezkerreko planteamenduekin eta ikusi dute ze nolako seriotasuna daukagun baita ere eta ze kapazitatea edo ze bideak negoziaketak eta adosteko gaitasuna dugunak eta ezkerretik nik uste dut izan dela batzuek ezagutzen bazuten Euskal Herria Bildu zer zen, beste batzuek, bueno, izan da proiektzio berria eta oso ongi onartua eta baloratua. Egia da, eskubiak zabaldu duela berriro etaren mamua, eta hor, eten gabe, proiekturik gabe, baina mamu hori zabaldu dutenak eta astoratu dutenak baitaren beste zati bat eta hori ere onartzekoa da. Eta arriskutsua da ere.
hori galdetu barnizun, etaren kontuaren gatik, etaren gatik kondenatutako lista bat atera zen, zenbait izenekin eta zenbait pertsonekin, eta orain pertsona horiek listetatik atera dira, ez? Zergatik erabaki hori? Bueno, hori izan zen udara hauteskundetan, interes, eskubien interesen eta interes mediatikoen gatik astoratu zen gai hori, zabaldu zen gai hori, interes gainera argi eta garbi lokatzean sartzeko proiektu politikoak erakutsi gabe eta proiektuak ez daukenak erabiltzen ari da ba hori astoratzea etaren mamuak astinduz. Eta bueno, pertsonak hauek ikusita zenolako ba rabotza sortu zen eta zenolako egoera politikoak oso astoratuta erakutsi zenak, erabaki zuten ba elkarbizitzarekiko ba konpromisoa zutelako eta baita ere biktimarekiko ba errespetuak zeukatelako, eta hauek erabaki duten ba erabaki zuten bere momentuan lista hoietatik ateratzea. Nafarroko gobernu eraketa berriari erreparatuz, zer suposatzen du PSNren joko honek gobernuaren eraketara begira? Jokoa, ze jokoa. Esan nahi dut abstentzio hori, udal hauteskunde horietan, zer suposatuko du gobernuaren eraketan? Bueno, alde batetik argi utzi behar dugu erabaki hori Madrildik datorrela. Madrilen ba, beraien joku politikoen gatik, eta horrein hauteskundeak gaudelata, ikusten dute eskubien, ez dakit nola esan, proiektzioa erosi diote. Eta orduan, bueno, joku gainera argi, oza, definituta literalki joku bada. Eta, bueno, ba, zer egin izango duen Iruñan gertatu dena? Bueno, PSNek erabaki du, Madrildik erabakita, PSNek erabaki du Ibarrolari alkatetzaia ematea. Argi eta garbi hori erabaki bat izan da, beraiei ematea. Eta gero zeragile izango duen Nafarroko gobernuan osatzeko momentuan, nik uste dut oraindik pasa behar direla hilabete bat baino gehiago, orain 21 gaude, hauteskundeak 23an, ustailaren 23an izango dira, eta segun eta ze maitzak ematen diren, hor eragin izango du, hoiek bai izango dutela eraginak Nafar gobernuaren osakete. Eta gero bestaldetik, bai zain gaude PSN gurengan etortzeko hasteko hitz egiten. Eta hitz egiten programa batekin ba, mai gainean, eta horren inguruan hitz egiten joango gara ikusten zerabakiak hartzen diren. Euskal Herria Bilduk oraindik ez daukagu erabakita, edo astentzioa, edo baietza, edo ezetza emango dugun. Aurretik ikusi behar dira ba etorkizun hurbileko etorkizunan zer gertatuko den, eta ba hitz egiten erabakiak joango gara hartzen. Eta nola ikusten duzue orain egoera? Ze badaude bi aukera nagusi, ez? Edo eskuinari sartzea utzi, ez? Nafarroko gobernuan, edo abstenitu eta ba txibite berriro presidente egin, ez? Ba lego beste aukerarik. Horregatik esaten dut hortik haratago ba programa batekin, programa mai gainean edukita hitz egingo dugu. Eta gainera hitz egin behar da. Naiz eta esan ja kanpaina hasita dagoenez esaten dute ez dutela negoziatuko, ez dutela hitz egingo. Ba benetako gobernu aurrerakoi bat atera nahi badugu, denok buruan baldin badugu hori, Euskal Herria Bildurekin hitz egin beharko da. Argi eta garbi, beraiek badakite. Beraz, hauteskunde orokorretara joanez, uztailaren 23an ospatuko direnak, Eskerra Republikana eta EH Bildu senatuko hauteskundetara elkarrekin, ez? Aurkeztuko zarete, zer suposatuko du honek? Bueno, guk ikusten genuen estrategikokin ba besa handiagoa edo indartsuagoak agertuko garela senatuan. Orain arte, naiz eta indar desberdinak izan,
ja senatuan talde propioa osatuta geneukan eta elkarrekin lan egiten genuen. Eta ikusi dugu hiru urte terdi hauetan, ba, probetsuzko lana atera dugula elkarrekin eta elkarrekin ba, sinergia bat sortu dugula. Eta horregatik dator orain lista bakarra ateratzearena. Ta nola ikusten duzu zure burua urtengo kongresuan? Indartsuago, prestatuago? Noski baietz prestatuago hiru urte terdi honen ibilbidean ba, esperientzia aldetik ba, gauzatu da, ikasi dut, ikusi dut, entzun dut, eta noski baietz askoz prestatuagoa, eta gainera lasaitasun handiarekin osatu dugulako lantalde bat oso potentea, oso anitza, oso esan dugun dudanean sinergiaren hitza honekin edo honengan baitare ba, trasladatuko nuke gauza bera. Orduan, lasaitasun handiarekin proiektua argi dugulako eta Nafarroari begira ba, orain arte egin baditugu gauzak, ba, hemendik daukagun aurrean daukagun erronkan ba, Nafarroko hitza bihurtzeko gogo handiarekin. Beraz, ze begiradarekin aurkezten zarete hauteskunde hauetara? Gu oso baikorrak. Oso baikorrak gaude, ze ikusten dugu alde batetik ba, hauteskunde munizipalistatan eta baita ere foru hauteskundetan babesa handia jaso dugu. Ikusten dugu, ez bakarrik babes handia, konparatzen baditugu beste indar politikoekin, gu izan gara bakarrak ez direnak jaitsi, aldiz, igo egin dugu, eta proiektzioan hortan gaude, guk hartzen dugu ora, erronka hau bigarren buelta balitz modun, orduan ikusten dugu aurrera goazela, eta horrela ikusten dugu gure indarra ere. Jendeak gugan ikusi du gukare erantzuten dugula beraien beharrei, eta jendeak baitare modu, bueno, ba, ez dakit nola esan, oso modu baikorrean ikusi du, ba, guk izan gaitezkela ba, Nafarrako hitz hori edo ahots progresista aurrerakoi hori eta feminista euskaltzale horri ba, eraman dezakegunak ba, Madrilera. Orduan oso baikorrak. Eta zer gertatuko litzateke eskuinak Espainian irabazten badu? Zer egingo zenukete Espainiako alderdi progresista horiek? Bueno, hor bada errealitate bat eta probabilitate, bueno, hor gaude, guk pentsatu nahi dugu oraindik ere ezkerreko blokeak aurrera aterako garela eta sinesten dugu badaudela aukerak, hori, ba sinesten dugu eta gure ekarpena ere ba presei ba horretarako egiteko. Baina badago baita ere hor ezin dugu ba orte, gure aurretik kendu badagola bai eskuina eta muturreko eskuina gobernuan sartzeko aukerak eta hori gertatuko balitz ba benetan errealitate politikoa oso gortina politiko eta soziala ze etengabe atzo entzuten nion PP-ko ba, buruzagiari esaten zuela, Feijok esaten zuen, bueno, zin ematen dut, Euskal Herria Bilduk parte hartu dituen, edo bere boskak ezinbestekoak izan duen legetan, ba, zin ematen dut, lehenengo egunetan, ba, aztertuko ditugula lege horiek ikusteko ea atzera botatzen ditugun edo ez. Bueno, ba, azten bagara ikusten, gure boskak esanguratsuak izan da, ba, pentsioen erreformak edo igoerak izateko. Eutanasiaren legea, memoriaren legea, bai da bai legea, trans legea, abortuaren legea, lege guzti hauetan, etxe bizitzaren legean, guzti hauetan gure boska ezinbesteko izan da aurrera ateratzeko. Orduan, revisioa egiten badute edo bertan beran
usten badituzten lege horiek, ze atzera pausuak izango den jendearen bizitzarako eta jendearen eskubi guztientzako. Orduan oso ardura handia eta horregatik jendeak buruan izan behar du askotan esaten da. Eskubiko muturra badatorrela, fastismoa badatorrela. Eta askotan esaten da eta badirudi jendeak azkenean ba ez duela kontutan hartzen. Ba oso hurbil daukagu, bai eskubiak eta eskerre, eta eskubia muturre, eskubi muturra, muturrekoak. Orduan hurbil dugu eta arduratsuak jokatu beharko dugu. Horregatik astentzioan egon direnak haien arrazoi oso respetablengatik bada ausnartzeko momentuak eta esateko zer egin behar dudan nik nere bozkarekin eta nori eman behar diodan nik nere bozkak. Hori galdetu behar nizun, uste duzu boto emaile gehiago edo gutxiago ongo direla uda honetan? Zaila da esatea, nik hau duela gutxi entzuten nun, normalean udala hauteskundetan badirudi ba orokorrean jendea mugitzen dela gehiago eta alderantziz bada orokorretan. Orduan, orain zer gertatuko den? Egia da indarra oso handia daukala astentzioa eta ez dakin nola, baina daukagun hilabete hontan ba jendeari ardurari jo behar diogun eta esateko ba benetan garrantzitsua dela etxean ez geratzea, naiz eta bozka kritikoa izan. Eta argi izan behar dugu baitare indar guztiak ez garela berdinak eta ikusi behar da zer egin dugun eta zer egiteko joango garen Madrilera. Eta gero adibidez gure kasuan bai esango nuke edo azpimarratuko nuke guk osatu dugu Madrilen talde bat. Eta talde bat edukitzea botere handia ematen digu eta aukera asko ematen ditugu, ematen dizkigu. Orduan mantendu behar dugu hori eta taldea mantentzeko ezinbestekoa da nafartar ordezkari bat edukitzea eta beste aldetik 115eko langa gainditzea. Adibidez, Amaiur Sabino kuadrarekin egon zanean, Madrilen, baginen edo esker subiranistak nik uste dut 7 ordezkari zeuzkan, eta naiz eta 7 ordezkari izan, nafartarren ordezkariak esen taldearen ordezkariak zergaitik 115a ezuelako gainditu. Oso dezima gutxiengatik, baina ez zuen gainditu. Horregatik hemen erronka daukagu, ba, taldea osatzeko 115a langa hori gainditzea. Horregatik badaude talde desberdinak, nun agian badago jendeak pensatzen duelak proposamen antzekoak ditugunak, baina gainditzeko langa hori zailtasun handiak izango dituztenak eta ez badute langa hori gainditzen haien bozkak galduko dira eta gure kasuan ja gainditu dugula edo gainditu genula duela 4 urte eta da jarraipen horri ematea eta da baitaren udal hauteskundetak izan dugun joera horri jarraipena ematea. Eta igotzea, ez? Hori da, hori da. Kampainari begira, ba, uztailaren 7an hasiko da kanpaina, no, bai? San Ferminetan, nola izango da hau herritarrentzat ze kanpaina mota egingo duzue? Ba, oraindik irizpideak ez ditugu jaso, egia esatea. Esateko, baina nik pixkat logikaz pentsatzen dut izango dela kanpaina bat oso ba, kaletarra, kalean egon beharko gara. Beti jaigunen esparruan naiz eta agian horregon errespetu handiarekin, ze badakigu jendeak egongo dela, ba, oporretan jendeak egongo dela disfrutatzeko gogo handiarekin, eta agian kontraesan bat izan daiteke ba, esparru edo egoera horretan bozka eskatzea. Orduan, ba, respetu handiarekin ba, biztale eta jendearen gana hurbilduko gara
ba esateko ba hori ba jarraitu dezala disfrutatzen, baina Uztailaren 23an baduela konpromiso bat betetzeko eta adi egoteko. Eta gero baitaren ikuste dut garrantzia handia izango duela postaz bidez egingo den bozkak. Horregatik orain garaitz gaude edo gabiltzan bai ba pixka bat planifikatzeko eta ziurtatzeko bozka hori. Badakigu opor garaia dela eta badakigu baitare zubi luze bat izango dela. Agian orain ez dugu proiektatzen zer egingo dugun, baina boleto handiak daude ba esateko ba zergaitik ez gara joaten ez dakit hondartzara, Pirineotara edo ez dakin orak. Orduan aurretik bozka emanda baldin badaukagu askatasun osoarekin egongo gara Uztailaren 23an. Hori da, eta erronka nagusia izanen da, bai. Baina bueno, espero dugu emaitza onak izan dezazuen, eta bueno, ba, plazer bat izan da, zu hemen izatea, eta ba, ikusiko dugu elkaragian hauteskunde orokorren bueltan, Nafarroako gobernuan zer gertatuko den ikusteko, ez? Bueno, sinetzita gaude oso ondo aterako direla, bai, emaitza onak izango ditugula, orain lortu ditugu, 129 ba, alkatetza, hemen Nafarroan, bada, eta jarraituko dugula igotzen. Eta ba, jendearen, Nafarroako jendarteak argi ikusiko duela zer proiektatu dugun, noren ahotsa eramaten dugun Madrilera, eta ze seriotasun eta ze konpromisoarekin egon garela hiru urte terdi hauetan Madrilen. Bueno, va mi esquerbel. Mi esquerbel. Gracias. Vale.